Galdera zaila da benetan. Zeren eta Nafar estadua edo Erresuma konkistatu ez balute eta okupatu ez balute, ez dakit nazio euskaldunaren identitatea zein zentzutan garatuko zen. Beraz, balizko historia bati buruz ari gara, eta orduan ez da erresa jakitea hain zuzen ere, nolako norabidea hartuko zuen euskal identitate horrek Nafarroko estaduaren baitan. Dena dela esan dezagun, konkistak eta okupazioak eman ez digun historia bat sortzaigula eta alderdi hortatik euskaldunok izan ez dugun eta ukatu zaigun historia bat desegin digute. Beraz, bigarren historia hori, desegin diguten historia hortarako eskubidea bagenuen eta ikusteko izango zen hain zuzen ere, Nafarroko estaduak nolako dialektika, nolako harremanak izango zituen hain zuzen ere herria euskalduna baitzen. Erresuma horren goi maila, esan dezagun, erresuma horren kudeaketan goi mailako klaseak erromantzietan hitz egiten baldin bazuten ere, eta hain zuzen ere hori agiri da, ezta? Agiri edo testu idatzietan ez da euskararik agiri, baina badakigu gehien bat herri euskalduna zela. Kontua da orduan eskubidea dugula, eskubidea genuela eta eskubide hori ukatu zaigula eta hori garrantzitsua dela. Beste kontua zera da. Euskaldunok bizi izan gara, luzeroan bizi izan gara, euskal estadurik izan bagenu ez bezala. Noiz bine entzuten genuen hain zuzen ere, historian eta bagenuela izan genuela, edo bazela izan zela Nafarroko estadu bat, Nafarroko erresuma bat, Erdiaroan, baina Erdiaroa hain zegoen urruti hain zuzen ere ez genuela gero egiten eta ez genuen gure gaurko egoera ordukoarekin inolako harremanetan jartzen. Kontua da ordua gaur egun nagusi diren estadu nazioak, eta aipatu dezakegu besteak beste Espainia eta Frantzia, Erdiaroko estadu zaharretatik datozen estatuak direla. Ez osoki ordukoak, baina hain zuzen ere orduan estadu espansionista ziren, eta orduan eskuratu zituzten hainbat lurralde eta lurraldetan gero oinarrituta finkatu dira beren estadu nazioak. Beraz, orduan gaurko estadu modernoa edo estadu nazionalak badu zer ikusirik garrabateko eta Erdiaroaren bukaerako estadu zarroiekin. Beraz, orduan alderdi hortatik gu galdu izan ez bagenu Nafar estadu hori, hain zuzen ere gaur behar bada estadu horren menpean izango ginen, menpean edo horren baitako izango ginen, eta hain zuzen ere espainolak eta frantsesa bizi diren momentu bezala biziko ginen. Naiz eta hor badagoen kontradizio linguistiko kultural bat hain zuzen ere lehen aipatu duguna. Nafar estadu horren erreferentzia, esan nahi dute gaur egun memoria historikoa pixka landu dugun neurrian, Nafar estaduaren erreferentzia historikoa gaur egun batzuentzat behintzat ezinbestekoa egiten zaigula gaurko politika abertzale egiteko, naiz eta beste abertzale batzuei ez zaien gehiegi axola, baina gaurko politika abertzalearen erreferentzi nagusi bat nik uste dut izandako estadu Nafar hori dela, eta hori aldarrikatu behar dugula, eta aldarrikapen horrek legitimatzen digula besteak beste, gaur egun ere independente izateko. Egia da, independente izateko eta euskal nazio bat edo euskal estatu eraikitzeko ez dagoela nahi eta nahi ez historiara jo berrik, baina historian baldin daukagun argumentua zergatik gutxiesi behar dugu. Beraz, Nafar erresumaren historiari gutxiesteak uste dut ez zaigulako komeni eta zoritxarrez mundu abertzalean gehiegiten egiten da hain zuzen ere hori, gutxietsi hain zuzen ere iragana, kasu honetan Nafar estadua, eskuartean daukagun proiektu nazional hau burutu ahal izateko.